Arratsaldeon danoi, ongi etorri beste egun batez Hezkuntza Berrikuntza Zentroak UEZ-itik antolaturiko webinar berri honetara. Bueno, ongi etorri eman dizuegu gaur gurean konektatu zaraten guztioi. Bueno, gaurko saioan gurekin izango dugu Amelia Barkin, UEZ-iko irakasle ikertzailea. Eta beraren eskutik jasoko dugu, gaurko honetan hausnarketarako, beste gai oso interesgarri bat, familia, arrakala soziala eta COVID-aren ingurukoa, zerbait ikasten ari ote garen, edo ez, pixka bat, berak partekatuko dizkigu bere hausnarketak gaurkoan gurekin. Besterik gabe eta asko luzatu gabe Ameliari hitza eman baino lehen bai nahiko nukena da gogoratu Ameliaren aurkezpenaren bitartean norbaite kalerarik izango balu hausnarketarik partekatzeko izango balu mesedez hor chat eta questionsen biak aldituzuela bietako edozein erabili dezakezue zuen galdera zalantzak edo hausnarketak partekatzeko. Eta, aurkezpenaren bukaeran, Ameliari emango diot, bidaliko dizkiot edo botako dizkiot, zuek egindako galdera horiek. Eta, besterik gabe, Ameliari emango diot hitza, badakit asko duela esateko, eta, ni entzutea baino, hobe bera entzutea, orduan, isituko naiz, Amelia, zurea da hitza, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko Ainara, eskerrik asko denoi etortzeagatik eta egingo dudan lehenengo gauza izango da PowerPointa konektatzea. Eta uste dut ikusiko duzuela jada, hau da gaurko gaia ez, familiak, arrakala soziala eta COVID-19a. Nik arratsalde honetan gogoeta batzuk proposatuko dizkizuet. Momentu honetan esango nuke denok ari garela, ez, hezkuntza munduan eta beste arlo askotan ere bai, ari gara hausnarketa egiten gertatzen ari denaren inguruan, ari gara ikasten, ari gara analizatzen, gertatzen ari zaiguna eta gertatuko zaiguna ere iragarri nahi dugu, ez, eta aurreratu nahi dugu. Eta hauek dira nire gogoetak, partekatuak dira gehienak beste batzuekin, zuekin agian, eta bukaeran aukerarik badugu, eztabaidatu alditugu haietako batzuk, ezta? Eta hemen hori da. COVID-19 eta desabantalia, ezta? Ea zuek hau nola ikusten duzuen, nik esango nuke, zaurgarritasuna pairatzen zuten taldeek, minorizazioa, subalternitatea, pairatzen zuten taldeek ikusi dutela garai honetan, ez, azkeneko hilabeteotan, haien egoera okerragotzen, ez? Prekarizatuek, zerbitzu domestikoan lan egiten duten emakumeek, haietako asko arrazializatuta, zaintza behar duten zaharrek, presoek, arazo psikiatrikoak dituztenek, desabantailan dauden ikasleek, ez? Eta badakigu krisi honen ondorioak, ez, konfinamendua, gaixotasuna eta horren ondorio sortu den guztia, ez? Hori heldu da leku guztietara, pertsona guztiengana, etxe guztietara, baina talde batzuk ari dira bereziki, hori ondorioak ari dira pairatzen bereziki, ez? Eta ikusiko dituzte, ondorio horiek ikusiko dituzte talde horietan guztietan etorkizunean ere bai. Haien baldintzak okerragotu dira eta iragartzen dugu, ez, aurreikusten dugu, etorkizunean ere ondorioi presente egongo direla. Hitz egingo dugu gaur desabantailan dauden familiez, nagusiki ikasleez, desabantailan dauden eskolez, euskararen inguruan ere zeozer esango dugu, ezta? Dena doa okerrago
Ba, hori da, eztabaida polita, ez da, gertatzen ari dena ere bai. Bueno, posible da ikustea ireki diren alternatibak, bideak, aukerak, ez? Ikusten dugu, ba, gizakia erretiratu den heinean, ba, naturak espazio batzuk berreskuratu dituela, ba, kutsadura jaitsi dela, posible dela egun batetik bestera kontsumo maila, ba, geldiaraztea, eta ez dela ezer gertatzen, ez zaigula ezer gertatzen. bueno, orduan, bai ikusten badaudela momentu honetan gogo eta hoiek ere bai, ez da, beste leio batzuk irekitzen ari direla. Ikusiko dugu, ea, aukera hoiekin zer egiten dugun, ez? Baina bitartean, analizatu behar dugu, ba, zer gertatu den desabantailaren arloan ere bai, ez da? Eta lehenengo gogo eta dago lotuta zera horrekin, ez? Zaldi horrekin ikasleak eta desabantaila. Nondik gatozen, ez? Esan dugu, ba, desberdinkeria areagotzen ari dela, baina ba, desberdinkeria hori bagenuen, ez? Eta badakigu eskoletan dauden familien egoerak ez direla berdinak haien etxean, etxeak, haien baliabideak, ez? Familia batzuk daukaten kapital ekonomikoa handiagoa da beste batzuena baino, eta baita haien kapital soziala, ez, haien sareak, haien errekurtso sozialak nola bait, ez, eta haien kapital kulturala ere bai, ez, errekurtso kulturalak, ez, baliabide kulturalak. Batzuenak asko saltuagoak dira beste batzuenak baino. Izan ere, denok dakigu nola edatu den ISEK, ez, sigla hori, ba, denon ahotan, ez, baita ez, eskoletako familiek ere erabiltzen dute ja ISEK hitza, indize sozioekonomiko eta kulturala. Zergatik, ba, jabetu garelako, ba, ISEKa, ez, familien maila ekonomiko eta soziokulturalak ondorioak dituela ikaskuntza prozesuan. Eta ikasi dugu, azken urteotan gero eta gehiago hitz egiten da honetaz, familien egoera sozioekonomiko eta kulturalak lotura daukala umeen errendimendu eskolarrarekin, ez? Bai, etekin akademikoarekin. Eta ez da automatikoa, ez? Ez da eragiketa automatikoa, baina korrelazio bat dago. Eta familia horiek non kapital hori altuagoaren, ba, haien seme alabek aukera gehiago dauzkate errendimendu hobea ateratzeko. Horrek esan nahi du, familia batzuen eta eskola batzuen jarraitutasuna edo kontinuidadea altuagoa dela, ez da? Eta familia batzuk daukaten esteko, umeak esteko estiloa eta eskolarena antzekoak dira. Familia batzuetan gehiago beste batzuetan baino, ez da? Eta antzeko jarduerak egiten dituzte eta antzeko moduan hitz egiten dute, komunikatzen dira eta umeak eramaten dituzte familia batzuk museora eta antzokira eta bueno, eta egiten dute bidei kultural bat edo eta beste batzuk, beste jarduera batzuk egingo dituzte, baina ez dira eskoletan nolabait estimatzen diren hoietakoak, ez? Baliagarriak diren hoietakoak. Esaten da pobrezia heredatzen dela eta claro, ba, zera ez, elementu horrekin dauka loturarik, ezta? Eskolaren erronka beraz, besteak beste izango da nola lan egin ekitatea bultzatzeko, ikasle guztiei errazteko haien ibilbidea garatzea, ez da? Alik eta oberen garatzea. Nolabait, zera ez, abia puntuan dauden desabantailak eta edo desorekak gainditzen, ez, konpensatzen, ez? Eta hori izango litzateke, eskolaren eginkizun bat, erronga bat, egin batean betetzen duena, nahiko genuke eraginkorrago izatea, ez, betetze zera, ez, betetzeko asmo horretan, ez, baina egin batean ba, aritzen da, ez, helburu horren bila, ez. Eta arrakala hori, ez, sozioekonomikoa,
eskolari gabeko denboran areagotzen da. Eta arratsaldeko denboran, eskola ez dagoenean, zer dago, daude estreskolarrak adibidez, non klase ertaineko familia autoktonoek nagusiki, baina seme alabak bidaltzen dituzte, ba, ordainduta dauden, ez, ordaindu aldituzten jarduetara eta ingelesera, ingeles eskoletara umeak bidaltzea oso ohikoa da gure artean, eta baita musikara bidaltzea, edo dantzara, edo beste jarduera batzuetara, eta jarduera hoietan aritzeak errazten di ume hoiei eino handi batean gero ba, eskolako martza, ez? Ingelesa gainditzea ba, errazten die ba, nabarmen, ez? Adibidez ume bat jartzeagatik, ezta? Baina, familia guztiek ezin diete haien seme alabei aisialdi hau eskaini, ez? Eta badaude ume batzuk beste aisialdi bat ba esperimentatzen dutenak, ezta? Eta nik esango nuke kalitate gutxiagoko aisialdia. Eta batzutan aisialdi hori dago pantailekin lotuta, ez? Kalitate gutxiagoko aisialdi hori batez ere telebistarekin, ordu asko pasatzea telebistaren aurrean ia edozein programa ikusten, eta batzutan ba amaren telefonoa eta gero telefono propioa, ba jolasak eta bar, ez? Orduan, esan bezala, zera, nolabait ikasketetan gertatzen den arrakala hori, ez? Kapital sozioekonomiko eta kulturalarekin lotuta familiarena, aisialdian ere areagotzen da eta baita oporretan ere. Eta oporretan gertatzen denari deitzen zaio summer gap, ez? Edo udako hutsunea, ez? Eta bai, oporrak dira ume batzuetan ba aukera esperientzia aberasgarriak izateko eskoletan baloratzen diren esperientziak. Eta beste ume batzuk ba esperimentatzen dutena udan ez da hori, ez? Ez da eskoletan baloratzen dena eta bueno, hor gertatzen dena da eskolako elementu batzuk azten direla eta baita hizkuntz batzutan eskolako hizkuntzan ere ikusten dugu retroceso bat, ez? Horretaz hitz egiten dugu, hitz eingo dugu geroago. Orduan hemen dago ekitatea da hitzagakoa, ez? Nola jokatu ba abia puntuan doen desabantailak nolabait konpentsatzeko, orekatzeko, ez? Eta badakigu halaber ikasle hauek desabantailan daudenak ez daudela ikastetxe guztietan. Eta gure hezkuntza sistemaren aje bat, ezaugarri bat izan behar nuen, baina ez dakite ajea esango nuke dela segregazioa, ezta? Eta horrek esan nahi du jatorri atzerritarra duten familien semealabak eta baliabide ekonomiko urriko familia semealabak metatzen direla ikastetxe jakin batzuetan. Eta hau da, ba, aspaldidanik arrastaka ekartzen dugun arazoa eta areagotzen ikusten ari garena, ezta? Batzuk metatzen dira hor, eta horrek esan nahi du, ba beste familia batzuk horra ez dituztela haien semealabak bidali nahi. Hain zuzen, ba klase ertaineko autoktonoko hainbat familia nahiagoko lukete beste ikastetxe batzuetara eraman haien semealabak, eta horrela segregazio prozesua ba borobiltzen da nolabait, ezta? Bueno, hori baldin izan bada gure abia puntua, ez? Ba zein da egoera gaur? Eta hausnarketek apuntatzen dute gogoeta honetara arrakala handiagoa egin dela, ez, areagotu da. Denbora pasa ahala joan gara konturatzen eta nolabait argiago ikusten da zergatik. Zer ekartzen du eta hitz egingo dugu denok dakigunaz, baina horren arrunta denez batzutan ez dugu ikusten, ez? Zer eskaintzen du eskola presentzialak? Ematen du leku bat, ematen du denbora jakin bat, ordutegi bat, materialak, antolakuntza, giroa,
trataera pertsonala eta afektiboa ikasketa prozesuarekin lotua, ez? Eta ematen du jantokia ere bai batzuetan oso garrantzitsua, ezta? Eta baita ere sozializazio esparru bat, ez? Lagunekin, ezagunekin eta ez ezagunekin egoteko eta jolasteko aukera, ez? Familiakoak ez diren beste batzuekin bizikidetza esperimentatzeko aukera, ezta? Eta hain zuzen horregatik da baliotsua, ez? Etxetik eta familiatik ateratzen duelako umea eta beste aukera batzuk ematen dizkiolako, ezta? Egun hauetan Carlos Magro, bera da Educación Abierta erakundearen lehendakaria eta bere azalpen bat irakurtzen nuen, nire ustez oso argigarria, ez? La escuela, esaten zuen berak, es un lugar de esperanza, un espacio de protección para muchísimos niños. Estar sin ir a la escuela nos ha hecho ver su importancia como dispositivo que te da un tiempo y un espacio que suspende de alguna manera la cotidianidad. Consigue que el alumno no sea hijo o hermano por unas horas. Este dispositivo, que en algunos casos no estábamos valorando porque tiene también muchísimas problemáticas, cobra en estos momentos todo su valor. El hecho de la escuela como un espacio y un tiempo distintos de la cotidianidad es fundamental en el proceso de aprendizaje. Creo que es lo primero que hemos visto. Eta aranon, COVID-19-aren ondorioz, eskola presentziala desagertzen da, eta eskentzen zuen guztia ere bai, ezta? Eta orduan, konturatzen gara, etxean, etxea bihurtu behar dugula ikasteko lekua, ez? Eta horretarako daudela tresna batzuk, ez? Tresna digitalak, eta bai, irakaslek jarritako lan batzuk, batzutan paperean, ezta? Baina begira zer gertatzen den, ez? Ez dela horren erreza etxea lantoki bihurtzea edo etxea ikasgela edo ikasteko leku bihurtzea, ezta? Hori nahi izan dugu egin umeekin ere bai, ez? Etxea bihurtzea ikasteko lekua, ezta? Eta konturatu gara, tresna teknologikoak, etzirela nahikoak, horretan jarri da zieran arreta handia, ezta? Eta hori konpondu behar zela, ez? Falta zirela etxeetan ordenagailuak edo tableta, konektibitatea. Baina hori ez da nahikoa, ez? Hori zera horri erantzutea ez dela nahikoa izan eta lekua ere batzutan ez da egokia, ez? Eta familia bat bizi bada, pisu txiki batean, edo kide asko baldin badira, edo gela bakar batean bizi badira, edo txiro energetikoak badira eta gure artean badaude, karo, toki eta momentu lasaiak faltako dira lan egiteko, ez da? Etxeko pertsona nagusiek ezin badiote umeari lagundu lan saioa antolatzen, ezin badiote umeari lagundu edo ezin badiete erantzun umearen premia bereziei edo espezifikoei. Alegia, etxe guztietan ez da posible umeari eskaintzea leku bat, denbora bat, antolaketa. Ez da batzutan materialak, ez da batzutan otorduak ere. Eta familia batzuk, zailtasunak dauzkate, otordu sendo bat eguerdian eskaintzeko, ez da. COVID-19-aren egoeraren ondorio ekonomikoak ere ari dira familia askotan pairatzen, estres ekonomikoa, estres hori familian bizitzen da eta giroan eragiten du, ez da. Orduan, begira ze gertatu den, esan bezala, arrakala digitalaz hitz egin da, ez? Eta, hirugarren astean, lehenengo bietan agian ez? Uste genuen, berehala agian, sorte apur batekin hasiko ginela berriro eskola, baina, ia hirugarren astean, laugarren astean, ja, martxan jarri dira ikastetxeak, eta konturatu gara, baliabide teknologikoan falta zirela, etxe askotan, ez? Eta orduan, estrategia batzu jarri dira abian. Eta honek ez du esan nahi, etxe guzti hoietan, etxegoenik ezer, ez? Batzutan ordenagailu bat zegoen.
baina etzen nahikoa kide guztientzat. Edo amaren telefonoak datuak daude, baina claro, ez behar diren bezain beste, ez? Eta ikusi dugu adibidez, datu hori gordetzen direla semealaba nagusiarentzat, umel nagusiarentzat, eta besteek ezin zuten, edo etxeko lanak egiten ziren amaren telefonoaren bidez, ilearen hasieran, baina ilearen bukaeran ume batzuk deskonektatzen ziren, gurasoen telefonoari datuak bukatu ahala, ezta? Orduan, bueno, ez zegoela zer, zen etxela batzutan, etxela nahikoa, ezta? Eta, bueno, begira, ikusi dugu herri desberdinetan eta hiri desberdinetan, estrategia desberdinak, ezta? Eta batzutan udalak jarri dira martxan eta eraman dituzte etxeetara tabletak edo sim txartelak datuekin amaren aitaren telefonoarentzat, ez nagusi baten telefonoarentzat, eta beste leku batzutan ez da ezer egin, eta horrek niri pentsarazten dit, ezta, zeren arabera leku batzuetan bai, leku batzuetan ez, leku batzuetan eramaten da tablet bat, ume horri entregatzen zaio tablet bat maileguan, eta beste herri batzuetan amaren telefonoarekin funtzionatu dezaken sim txartela bat eramaten da beste etxe batera, ezta? Hori horrela izan behar da, eta beste leku batzuetan ez da ezer egin. Hezkuntza sailak ziurtatu du kasu guztietan ume guztiek zeuzkatela behar ziren tresnak aurrera jarraitzeko, ze gero zera ez ekimen herrikoiak nolabait oso garrantzitsuak dira, baina ez lukete ordezkatu behar berez egon behar den oinarria, ezta? Eta dira ikasteko tresnak. Bestela ez dakindik, zuek esango duzue, nola bermatu den, irakasleek, beraiek, baliabide teknologikoak zituztela etxean. Ez? Irakasleek, ez euskaten euskarriak, behar zen konektibitatea, eta bar, ez? Irakasleek pila jarri dituzte, eta erosi dute, eta egin dute egin behar zen guztia, ez? Irakasle gehienek, ez da? Baina ez dakit hori horrela izan behar den, ez da? Bestalde, begira zer ikusi dugun, ez? Arrakala digitala hitz egiten ari ginen, baina bazegoen beste arrakala bat asko oinarrizkoagoa. Duela gutxi, entzuten nion irakasle bati azaltzen zuena, claro, orain, sartu garela, pantailen bidez sartu garela etxe batzuetan eta ikusi dugu nolakoak diren etxeak, ezta? Eta irakasle horrek esaten zuen etxe batzuetan ikusi dut ez da bakarrik etxegoela libururik. Ikusi dut etxegoela jostailurik. Etxegoela paper txuririk, etxegoela margorik. Eta horrekin zer, ez? Horrekin zer. Hori lehenago ere gertatzen zen. Orain konturatzen ari gara. Eta iruditzen zaigu agian horrekin ere zeo zer egin behar dugula eta ordenagailu bat eta tablet bat eramateaz gain agian oinarrizkoagoak diren beste material batzuk ere eraman behar direla agian, ez? Zer dakigu gure ikasleei buruz, haien bizitzari buruz, ez? Arlo honetan, ez? Jakin beharko genuke gehiago, ez? Claro, honek esan nahi dut, urrengoan egon beharko nintzatekela, bai. Mira, pasatu zait justo, baina berdin da, orain ikusiko dugu, zera pantalla bat komentatu gabe. Hemen jarri dut zein sensibilitate, ez? Hau da beti apelazio bat, ez? Irakasleok ze sensibilitate daukagun ikasleen egoera sozioekonomikoekin. Ezagutzen ditugu, ezagutu nahi ditugu, ezagutu beharko genituzke. Zeozer egin beharko genuke egoera horiekiko, ez? Guk haien bizitzak izin ditugu konpondu, baina guk egiten dugunak horrek lagundu dezake asko. Ikasketa prozesuan, ez da? Eta ez bakarrik estrategia edukatiboa pedagogikoak, ez? Badago
badu element, oinarrizkoagoak diren elementu batzuk, ezta? Ekarri ditut ona, Ismael Palacinen hitz batzuk berak lan egiten du, bera da Fundazio Bofilen Kataluniakoa, ez? Fundazio Bofilen lehendakaria, eta segregazioaz hitz egiten zuen, eta nik gai hori lehen aipatu dut, eta horrekin lotu nahi dut Ismael Palacinen hitz hauek duela egun gutxi egin dituen deklarazio batzuetan, ez da? La segregación no es como el tiempo, que cuando llueve, llueve y no se culpa a nadie. La segregación tiene que ver con políticas, con dejadez y con negligencia. Y porque los segregados son los hijos de los otros. Berak aurkeztu du txosten bat, non agertzen ziren Kataluniako herriak, segregazioarekin lotuta, zeintzuk non dauden herriak segregazioaren mailan, nolabait. Nortzuk diren segregatuen, nortzuk dauzkate eskola segregatuagoak, zeintzuk dauzkaten eskola ez horren segregatuak, eta berak esaten zuen, el ranking no es casual. Responde a si los municipios han aplicado no políticas decididas contra la segregación. Algunos, eta bera jartzen zuen terrazaren adibidea, según han señalado, algunos como terraza, según han señalado, aún aparece en la parte de baja de la tabla, pero esperan que escalen en los próximos años porque el municipio ha comenzado a tomar medidas. Alegría. Bai, udal batzuetan, ari diran, segregazioaren kontrako neurriak hartzen. Hau da, hemen Euskadin, ez, erabat, izoikoa, hau hemen ez da gertatzen. Ez da gertatzen. Eta ekartzen dut, Kataluniako adibidea erakusteko posible dela neurriak hartzea. Eta Fundazio Bofilek sekulako lana egiten du, ez, ba, horrelako politikak, bultzatzeko, diagnostikoak egiteko, eta bar. Bueno, claro, horrekin ere ze sentsibilitate daukagun, ez? Eskola segregazioarekin ze sentsibilitate daukagun. Ikastetxe horiek non umeak, desabantaian dauden umeak konzentratzen diren, beste gauza batzuk gertatzen dira, ez? Eta duela gutxi, Save the Childrenek erakundeak bere txosten batean honakoa azaltzen zuen. Eta ez txosten hau kaleratu da duela azte gutxi, ez? Horrela ditzen da, COVID-19 arrakala iztea, hezkuntza inpaktua eta deskonfinamendurako ekitate proposamenak. Eta ikusten duzuenez, erakunde batzuk ari dira horretan pentsatzen. Euskadin, familien 17%-ek ez dauka ordenagailurik etxean, eta egoera hau areagotzen da, familia kalte berenetan. Hauetako 40%-ak ez dauka inongo ordenagailurik. Hau izan da, topatu duguna. Baina, horretaz gain, aipatu dudana. Ez que beste material batzuk ere etxe batzuetan ere etzeuden, ez da? Bueno, gizarte bazterketa jasateko arriskoan zeuden Barakaldo, Bilbao, Gasteizko familiei, Save the Childrenek egindako inkesta batean jasotzen denez, 40%-ek etxuen internetik 40 aldia indarrean zenean, eta 10%-ek etxuen gailu elektronikorik. Ba, horrekin egiten dugu topo. Aizue, zuek pentsau, ez? Lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, horrelako ikasleak, ba, izatea, ikastetxe batzutan egongo dira gutxi batzuk, beste ikastetxe batzutan izango dira gehienak. Horrek zer esan nahi duen umearen zat eta irakaslearen zat eta eskolaren zat, ez da? Ze alegin egin behar den ikasle hauek erakartzeko, laguntzeko, ez, baliabideak, ez, bakarrik baliabideak emateko, baizik eta haien prozesuan laguntzeko, ez da. Eta, bueno, claro, beste elementu bat gero berreskuratuko dudana, ez, eta igual, ona pasatu baino lehen komentatuko dut, da, zera, antolakuntzari dagokionez, etxea ikasgela komatxon artean bihurtzen denean, ematen diren tareak, eginkizunak, proiektuak diren umeak ikasleak modu autonomoan egiteko modukoak,
edo egiteko behar den pertsona nagusi bat, askotan ama, ikasketak dituenak, eskolako hizkuntza ulertzen duena, ba, denbora duena, gogorik daukana. Ea hori behar den umeak etxean ikasten jarraitzeko behar dena. Ze hori baldin bada behar dena, ba, momentu hau latza izan da, ama batzuk bai egon dira, aita batzuk egon dira etxean, baina telelana egiten edo beste kezka batzuekin, baina beste batzuk ez dute hori inoiz izango, ez? Ikasketak dauzkan nagusi bat eta eskolako hizkuntza ulertzen duena eta denbora duena edo pentsatzen duena hori horretan lagundu behar duena, ezta? Orduan nolakoak diren ba, eskolatik umei proposatzen zaizkien jarduera, proiektuak, ezta? Ez badira, autonomoki egiteko modukoak, ari gara ziurazki, arrakala handitzen laguntzen eskolatik bertatik. Eta, claro, beste erpin bat ekarri nahiko nuke, eta da, eskolak eta desabantaila, ez? Eta zerratik aipatzen dut hau. Begira, konfinamenduaren lehenengo egunetan, lehen komentatu dut, ez? Ahots batzuk, besteak beste Tonutxirena, ez? Bera agertu zen horrelako azalpen bat ematen, batzuk proposatu zuten umeen denbora eskolako lanez ez betetzeko, ez? Aukera aprobetzatzeko, bestelako ikaskuntzak bultzatzeko, ez? Baina ze gertatu zen, etxealdia luzatu hala, irakasleak, ikastetxeak konturatu ziren ba, jarretu behar zela, eta hezkuntza kurrikulumari heldu zioten. Ez? Ezin zen nolabait denbora gehiago galdu, ez komatzon artean. Kontziente izan dere, eskola telematikoaren bidez, ezin dela lortu, eskola presentzialaren bidez lortzen den guztia, baina aurrera jarraitu behar zen. Eta zer ikusi dugu, ba, hau nabarmena izan da, ez, komunikabietako erreportajetan. Joan gara ikusten eskolen arteko arrakala gero eta argiago egiten zela, ez, agertzen zela, ez. Ikastetxe batzuk agertzen ziren arro ikasturteko edukiak nolabait online aurrera eraman ahal izan dut dituztelako, ez? Beti ere irakasleen alegina aitortuz, ez? Ba, bueno, ba, egin dugu, lortu dugu, hasieran zaila izan da, denbora asko, ez dakiz zer, beste ikastetxe batzuk berriz adierazten zuten ikasle askoren profil sozioekonomikoa zela eta haien helburua zela nagusiki harremana mantentzea eta ikasleak emozionalki sostengatzea. Ez, eta orduan, ba, harremana, haiekin hitz egitea, jolas batzuk, proposatzea, jarduera ludikoak. Hori lortu denean, profil sozioekonomiko bajuko ikasleak dituzten asko, dituzten ikastetxeetan, ba, haiekin harreman, ikasleekin harremanetan jartzea batzutan izan da, ez da erreza izan, ez da? Eta irakasle batzuk aipatzen zuten zenbat kostatzen duen. Hori, alegin hori egin duten irakasleek aipatzen dute, ez? Alegin horretan ere desoreka handiak daude, eta ikastetxe batzuk inbertitzen dute gehiago alegin horretan, eta irakasle batzuk inbertitzen dute gehiago alegin horretan, beste batzuk baino. Eta batzutan, claro, dei batekin ez da nahikoa. Eta deitu behar da, berriro, irakasle batzuk hurbildu dira etxe batzuetara, ikasle batzuen etxeetara, ez? Eta egin dute, ba, alegin, horrek eskatzen du, ez, alegin handiagoa, desabantailarekin lan egiteak esan nahi du profesionalengandik, ez, irakasleengandik, alegin handiagoa. Administrazioak beti aitortzen ez duena, ez, errekurtso humano gehiago emanez, adibidez, ezta?
baina hala da, ez? Eta ez, etortzen zait burura orain, ez da Gasteizko ikastetxe baten zuzendaria, agertzen zen bere sindikatuaren bideotxo batean, eta saltzen zuen, bueno, ikastetxea itxi dugu, dan antolatuta daukagu, baina ze gertatzen da, orain, hezkuntza sailak jakinarazi digu, jantokiko beken dirua, itzuli behar diegula familiei. Eta egin behar dugu guk zuzendaritzan, eta, claro, gestio hori egiteko, zenbat denbora behar da. Eta berak esatu, gure ikastetxean dauzkagu 500 ikasle, 500 ikasle, jantokiko bekarekin. Horrek esan nahi du, urrengo asteotan ez dugula besterik egingo, gestio hori baino. Beste ikastetxe batzuetan, arratsalde batean, egingo dute gestio hori, ez? Horregatik esaten dizuet, nik uste dut, desabantaian dauden ikasle ugari, dauzkaten eskoletan badakite zertaz hitz egiten ari naizen. Beste eskola batzuetan agian ez, baina legin hau, nahiko desorekatuta dago ere, ez eskolen arteko distribuzio horretan, ezta? Eta lehengo gaia berreskuratu nahi dut. Irakurtzen dugu komunikabideetan ikastetxe batzuk jarraitu dutela kurrikulumarekin aurrera. Eta beste batzuk esaten dutela, haiek ezin dutela jarraitu kurrikulumarekin aurrera. Harremanetan, ari direla inbertitzen haien alegina eta haien denbora nagusiki, ezta? Bueno, mezu horren ondorio dira izugarriak. Izugarriak, ez? Gure eskutza sistemaren ezaugarri aje bat baldin bada eskola segregazioa, ez aizue iruditzen gertaera honek areagotuko duela segregazioa, ez? Non matrikulatuko du haien seme alaba familia batek, klasertaineko familia autoktono batek, haien umea, ez dakite, gure egoera honetan, non ez dakigun, urrengo urtean zegertatuko den, edo urrengo urteetan, ez da. Familia horrek anistazuna estimatzen du, pentsatzen du, aberasgarria dela, ez dakite, sozialki anitza den testu inguru batean umea eskolatzea. Baina badakigu orain, batzuk aurrera jarraitzen dutela kurrikulumarekin, eta beste batzuk, ezin dutela aurrera jarraitu. Nik uste dut horrek ondorio latzak dituela, ez? Mezu bat bidaltzen ari dela. Oso potentea, ez? Eta begira, hemen dagoen arazoa lehendik zegoen, orain areagotzen ari da, baina lehendik zegoen, eta arazoa da zergatik egon behar diren oraindik eskola segregatuak non nagusiki atzerritarren semealabak eta pobreak biltzen diren. Ze gizarte mota daukagun, nola onartzen dugun hori gertatzea eta horren luze gertatzea. Ze, hau, nola baite, salatzen ari da duela hainbat urte eta ez da, neurri politikorik, hezkuntza politikarik ez da jartzen implementatzen ari, horri erantzun eraginkorra emateko, ez da. Bueno, hori da beste elementu bat, ez da. Eta, claro, begira, zera, beste gauza batzuk gertatzen dira ikastetxe horietan, ez? Save the Childrenen txostenean hortik atera ditute pare bat paragrafo, ez? Profil sozioekonomiko bajuko ikasleen kontzentrazioak ikastetxe guztien 146-i eragiten dio Euskadin. Nolakoak dira maila sozioekonomiko bajuko ikasleak biltzen dituzten ikastetxeak? 10-9 publikoa dira, baliabide gehigarrien beharra daukat. 2 ikasletatik bat egoera zaurgarrian bizi da, eskolaz kanpoko ekintzen eskaintza eskasa daukate eta ikasketetan laguntzeko baliabideen eskasia daukate besteak beste. Eta gero, bueno, beste elementu batzuetan ere eragiten du, ez? Kontzentrazio hauei beste gauza batzuk gertatzen zaizkie. Euskadiko Eskola Kontseiluaren arabera, soilik irakasleen 10% ikatetan trebatuta dago. 2018ko PISA txostenaren arabera, Espainian egoera ahulenean
zeuden ikasle gehieneko ikastetxeak okerrago zeuden hornituta langileei, materialari eta instalazioi dagokienez. Espainiari buruz hitz egiten ari da txostena. Zer gertatuko litzateke euskal gizartean, zuen ustez, antzeko ibiliko gara? Irakasleen 140ek baino gehiago ez zuten ezaguera tekniko eta pedagogikoak irakaskuntzan ikateak txertatzeko eta ez zuten horretarako prestakuntza egokirik ere jaso. Egoera ahulean dauden ikasleak dituztenetan erdia baino gehiago ziren pisako zuzendarien arabera. Orduan, desabantailan dauden eskola hoietan, formazioa urriagoa da besteetan baino, ez? Orduan, hori ere da beste elementu bat ikasleen alde jokatzen ez duena. Aurreikusten dugu beste faktore bat gehitzen dela, ez, panorama honetan, eta da, COVID-19-aren ondorioz, pobreziaren egoera ari dela okerragotzen, ez, familia askorentzat, eta horrek suposatzen du mobilidadea, handiagotuko dela, ez, pobreen mugikortasuna. Beste familiak mugitzen dira, ikasturtearen edozein momentutan, alokairua merkeago bat aurkitzen badute, edo lan aukera bat aurkitzen badute, beste auzo batean, beste hiri batean, ez da? Eta familia osoa mugitzen da, eta umeak aldatzen dira eskolaz. Eta aldatzen dira matrikularen epea ja bukatu denean, ikasturtearen edozein momentutan. Matrikula bizia da hori. Eta matrikula bizia orain arte dakigunez horrek areagotzen du segregazioa. Nora, joaten dira heldu berriak diren irira, auzora, herrira heldu berriak diren ikasle horiek. Ikastetxe segregatuetara nagusiki. Zergatik hor beti lekua dagoelako. Mugikortasunaren ondorioz gainera, ena handi batean. Guan, aurre ikusten dugu segregazioa, ez dela, arinduko, ez, koiuntura honetan, hezkuntza sailak ez baditu neurriak hartzen. Orain arte, inoiz hartu ez dituenak. Horretarako, ez, ikus dezagun, ikusiko dugu. Kajoi hau itxiko dugu eta beste bat irekiko dugu. Eta hitz egingo dugu apur bat arrakala linguistikoaz. Zer detektatzen ari gara egun hauetan? Detektatzen ari gara euskara ari dela dentsitatea galtzen, ez? Zergatik, evidentea da, ez? Familia gehienak ez dira euskaldunak oraindik. Eta semealabak bidaltzen dituzte eskolara eta hor euskalduntzen dira, ez da. Eta ere muez euskaldunetan gainera kalean ez dute euskararekin kontakturik. Batzutan daukaten, kontaktu bakarra da irakaslearen ahotik ateratzen den jarioa. Badakigu hori arazo bat dela, ez, eta inputak, sarrerak ugaldu behar direla, ez dela hori izan behar sarrera bakarra, eta irakaslearen diskurtsoa, liburuak eta eskolako materialak, baina hori da, oraindik daukagun egoera, ez da? Ukipen txikiagoa, denbora gutxiago, ez, duela gutxi, pasaden astean, Eneritz Garro gure lankideak argitaratzen zuen artikulu bat berrian, eta gogorarazten zigun, irailean, itzuliko direla eskolara, ikasle batzuk, eta ikasle horiek, egon dira, ukipeni gabe euskerarekiko, ukipeni gabe, kontakturi gabe, 6 hilabetean zehar. 6 hilabete euskararekin kontakturik izan gabe. Hori lehen aipatu badugu summer gap edo udako utxunea, 6 hilabete begira ze dimentsio daukan denbora horrek, ez da. Eta
batzutan gainera nabaritzen dugu, arrakala sozioekonomikoa, teknologikoa eta linguistikoa nolabait gain jartzen direla, ezta? Eta populazio geruza berberetan daukatela eragina gurutzatzen direla, ezta? Ordenagailuaren inguruan esan nahiko nuke zeo zer, ez? Aldaketa kualitatibo bat ekarri duela. Ordenagailuaren erabilera, horrek izan du, alderdi izugarri positiboa horri esker jarraitu izan dugu ikaskuntza prozesua aurrera eramaten, ez modu presentzialen eramaten zen bezala, baina beste modu batean, ez? Eta orduan teknologia izugarri oso lagungarria izan da, ez? Baina gainera etorri da gelditzeko, zuek badakizue, irakasle batzuk orain teknologian murgildu dira, orain arte ez bezala hor zegoen beti zain, ez? Egingo dut, ikasiko dut, nola kudeatu nire materia, ez? Modu digitalean edo estrategia digitalekin, eta orain, batzuk, sartu dira, gaian buru belar ikusi dute, bere burua gai, aurrera jarraitzeko, eta gainera, daukate gogoa, gehiago ikasteko, eta gehiago formatzeko, eta hobetzeko, ez da, orduan, zentzu horretan, begira ze gertatu den, eta hori da, etorri da, gelditzeko, ez? Eta, ikasle batzuentzat ere gauza bera, ez? Gauza bera gertatu da. Baina, pentsatu behar dugu nolakoa den kanala, ez? Ordenagailua. Nik esango nuke, gainera, ordenagailuaren erabilera da aldaketa bat, baina ez berez metodologikoa. Etorri daiteke metodologiaren aldaketarekin, ala ez, batzutan, egiten dugu lehengo metodologiarekin, metodologia tradizionalarekin, baina orain ordenagailuaren bidez. Orduan, kanala eta metodologia eragiketa ez da automatikoa, ez da? Nik esango nuke kanalaren inguru, kanalak ere, bere eragina daukala, ez? Eta euskararekin gurutzatzen badugu, gauza batzuk ari gara behatzen. Oraindik, ordenagailua klase emateko, ez? Klase bat edo saio bat emateko da erreminta apur bat traketsa, ez? Joango da hobetzen, baina zuek badakizue oraindik, kanalak funtzionatzeko ze zailtasun ditugun eta zenbat denbora eta legina erabiltzen ditugun, kanalak funtzionatzeko eta zenbat luzatzen diren elkarrizketa horiek, ez? Ez dut entzuten, ikusten zaitu, baina ez dut entzuten, eta ber, itzali mesedez mikrofonoak, eta, batzutan hori funtzio fatiko horretan, alegia, kanalak funtzionatzen duela ziurtatzeko funtzio linguistiko horretan gastatzen dugu, ez, sekulako energia, ez? Komunikazioaren norabidea, ez irakaslea, ikasleak hor pantailaren beste aldean daudenak eta alderantziz, ez harremana ikasleen artean ez da horren erreza, ez? Batzutan, begira ze gertatzen den, gorputzaren presentzia desagertzen joaten dela, ez da? Ikusten dugu pantailan aurpegi bat, batzutan ez oso kalitate onarekin, nire ikasleak batzutan ez ditut ikusten, denek ez dituzte kamarak pizten, ez dakit dauden, ez dauden, abots bat erentzuten da, batzutan ez oso kalitate onarekin, ez da? Eta gorputzaren desagerpenarekin alderdi afektiboak, harremanezkoak ere joan dira apur bat lausotzen, ez da? Gorputz komunikazioa, ez? Eta galtzen dira ñabardurak, galtzen dira emozioak, sentimenduak, interakzioa. Nik esango nuke gorputzaren presentzia galtzen den heinean okerragoa dela euskararentzat, ez? Batez ere, traketzak diren ez oso, oraindik oso iztun abilak ez diren ikasleen zat, ez da?
adierazkortasuna galtzen da, eta begira, etxean egiteko lanak ugaldu dira noski, ez? Lehen eskoletan egiten zena, orain etxean egiten da, eta ikusten du euskara zertarako dela, zertarako da, eskolarako, ez? Horretarako da. Ikasle askorentzat euskarak balio du irakasleari entzuteko eta etxean lanak egiteko. Gero ikasleak jartzen dira martxan taldeko lanak egiteko, baina batzutan gestio hori guztia gertatzen da gaztelaniaz, ez? Beraz, euskara berdin lana, euskara berdin zailtasuna, ez? Eta ez dakitez eragiketa hori ari da areagotzen nire ustez, hau komentatu nahi dut zuekin, a ber, zuek nola ikusten duzuen, ezta. Tutoretzaren dimentsioa joan da galtzen, ez? Claro, daukagun denboran, ez? Biltzeko, egiteko, telesaio bat egiteko, eskolako kurrikulumaren ikasgaiak bihurtu dira batzutan lehentasun nagusia eta batzutan bakarra, eh? Claro, nahikoa izango da klase telematikoaren hasieran galdetzea, zer modu zaudete? Eta ikasle batzuk entzutea, erantzutea, ondo? Ja sta, eta orain bagoaz gure materiara, ezta? Orduan ba tutoretzaren dimentsioa bazen lehen ere bur bat eztabaidan zegoen, ze batzuk sentitzen dugu etzaiola behar den arreta, etzaiola ematen behar duen arreta, ezta? Harremana ba ez dakit ikasleekin garrantzitsuak diren gaiei buruz hitz egitea, batzutan ez kurrikularrak eta emozioen kudeak eta kezkak partekatzea, norberaren esperientziak, hori lehen ba, horrek ez bazuen, behar zuen arreta guztia jasotzen orain nolabait desagertu da, ezta? Hau da, ziurazki, pentsatu behar dugun zerbait irailari begira, ezta? Ea nola hasiko dugun ikasturtea, ea inbertituko dugun denbora apur bat ikasleekin batera elaboratzeko gertatu zaiguna, ez? Eta gertatzen zaiguna momentu horretan, ez? Gure emozioak, bizipenak, gizartean dauden dilemak, de momentu honetan daude dilema oso potoloak, ze gertatu da pertsona zarrekin, ez? Ze gertatu da umeekin, batzuk sentitzen dugu umeen eskubideak ez direla kontuan hartu. Diot, horretaz ez dugu hitz egin behar, ez dugu horretan denbora apur bat eman behar. Ez? Orain egiten ari da hori, egingo da irailean. Bueno, euskarara itzulita. Alderdi afektiboak nolabait gelditu dira ez lehenengo planoan, ezta? Danik esango nuke autoritatearekin lotura irabazi duela euskararen erabilpenak, ez? Disziplinarra, euskara da disziplinarra, ez harremanezkoa, ez errelazionala, ez? Eta hori da, une honetan euskararen izaera eskolarra akademikoa erreforzatzen ari da, eta nik esango nuke hori euskarari ez datorkiola ondo, hori badakigu, ez? Badakigu eskola euskara ezagutzaileak egiteko makina bat dela, baina ez euskara erabiltzaileak egiteko makina edo ez behintzat nahiko genukeen bezala, ezta? Eta hori batez ere ingurune erdaldunetan, ezta? Eta euskara lotzea eskolarekin, ez eskolako hizkuntza izatea, autoritatearena, akabe. Barkatu, eh? Akademikoa, etxeko lanak egitekoa, ba, lotura hori erreforzatzea, ez doakio ondo euskarari, eta eskolan euskara ikasten ari diren ikaslei, ez da? Bitartean, gaztelaniak erreforzatzen du bere rola lagunarteko hizkuntza moduan. Azki eta gai honekin bukatzeko, zeia ikusten dut ordua eta uste dute ja joan behar naizela bukatzen, begira, pantaile, ezera, ordenagailuaren izaeraren barruan dago beste elementu bat, eta da aisialdirako tresna ere badela, ez? Barkatu. Eta tresna horretan, ba,
Nola esango nuke, daude hainbat aukera errez prokrastinatzeko, ezta? Eta batzutan, zera, lan egiteko jarduera honelakoa da. Orain egiten dut ariketa bat eta gero YouTuber baten bideoa ikusten dut. Orain ariketa baten erdia eta bideoklip bat ikusten dut. Eta, ba, joaten dira gain jartzen, aisialdirako jarduerak eta laneko jarduerak, ezta? Baina, prokrastinatzen denean, ez, zer hizkuntzatan egiten da hori. Ikusten diren, zera, ez, eskolako ordenagailuaren bidez, ikusten dugun guztia, ze hizkuntzatan etortzen zaigu. Euskaraz ez. Ez bideoklipak, youtuberrak, ez dakit instagramerrak, hori guztia etortzen zaigu nagusiki gaztelaniaz, ez, umei heltzen zaie gaztelaniaz, eta batzutan ingelesez. Eta eduki bat, zuekin partekatu nahi nuen eduki bat utziko dut orain. Bai, bai, bira, hau jarri behar nuen lehenago, zei justu honetaz hitz egin dut, baina astu zait, ba, pantaila aldatzea. Bueno, ikusten duzue, esan dakoa, gutxi gora bera, hor dagoela, eta urrengo pantailara pasako naiz. Pantailen inguruan zeo zer gehiago esan nahi nuen, baina ordua ikusita utziko dut, eta azkeneko zera gogo eta partekatu nahiko dut, nahi dut zuekin, ezta? Eta horrela ditzen da, etzen ikastea eta generoa. Oso irekita utziko dut. Ba, egun hauetan, hau ere, da, ez, hausnarketa iturria, ezta? Badakigu zaintza dela, zera feminismoan, arreta elementu bat, ez da, badakigu gizonak ari direla zaintzara hurbiltzen, ikerketek esaten dute ez dutela denbora berbera inbertitzen zaintzan. Eta ba, zaintzaren barruan kokatzen direnean jarduera batzuk nahiago dituztera beste batzuk baino, ez? Eta egun hauetan irakurri ditugu komunikabidetan, eta, bueno, komentarioak entzun ditugu, bai, bueno, ba, gizonak orain, adibidez, bueno, ba, zaila denean kalera joatea, ez, denbora gutxi, ez, usten dute, badaude murrizketak, ez, kalera ateratzeko, orduan nahi dira erosketak egiten ari direnak, edo txakurra ateratzen ari direnak, txiste motiboa izan da, ez da. Oraindik ez dakigu nahikoa, eta nik galdera botatzen dut, ea etxeko lanak ez egiterakoan ez, etxea ikasgela bihurtzen denean, ea hor maizuaren irakaslearen rola nork hartzen duen, edo kudeatzailearen umearen antolakuntzan, ez, umeari antolakuntzan laguntzen diona. Ea, ama eta aita daudenean, ez, familia batean, ea ama izan den edo aita izan den. Eta zergatik, horren atzean zer dago. Eta ikarri dut, ez dakit, bueno, zuen hipotesiak, zeintzuk diren, horretaz hitz egin dezakegu orain. Eta, bueno, aurkitu dut meme nire ustez divertigarri bat, provokatzailea, Ministerio de Artes y Memes zeratik, ez, ba, erakunde horretatik atera, eta, ez, eta, bueno, ba, provokatzailea da, aber zer iruditzen zaizuen, ez da, da, irudi hau, eta, zera, ez, amak esaten dio aitari, orain zuri dagokizu, umeekin, ez, umeen tareak eta eskola lana hori aurrera ateratzea, eta gizonak esaten du, oso ondo, eta gero, eta non daude liburuak, aizu, eta ze ataza zen, baina ze ikastutetan daude umeak, ai, eta non daude koloreak eta bolalumak, ez dut kaiera aurkitzen, ai, ezin dut klasrumean sartu, ai, eta nola ditzen ziren gure umeak, ez dakit zer nahi duen irakasleak,
Bueno, hau eztabaidarako, Nik nik neuk momentu honetan ezingo nuke ondoriorik atera. Ea ikerketek zer esaten duten, ze honetaz ere egongo dira ikerketak. Agentzia, aukerak, alternatibak, sentsibilitatea. Momentu honetan, nik aipatu ditut zera, dauden arazoak, baina martxan dago sormena, martxan daude sareak, martxan daude ekimenak horri guztiari edo behintzat parte bati erantzuteko, ezta? Ikusten dugu ume batzuk baliabide gehiago behar dituztela. Sareak sortzen ari dira, begira, egun hauetan ikusten genuen komunikabideetan mintza praktika bultzatzeko sare hori, ez? Voluntarioek osatua. Ume batzuekin astean pare bat aldiz edo irutan euskeraz apur bat aritzeko telefonoz. Eta horrek funtzionatu du Bilbon, beste Donostin, ba ehundaka ume egon dira inplikatuta eta voluntarioak oso balorazio positiboarekin behintzat umeek euskararekiko ukipena ez galtzeko, ezta? Orain ikusten da udalekoak bultzatu behar direla summer gap hori behintzat euskarari dagokiona arintzeko, ez? Askotariko laguntzak behar direla, instituzioen arteko koordinazio handiagoa, ez? Irakasle batzuk esaten zuten, baina niri oso ondo etorriko litzaidake zerbitzu sozialekin harremanetan egoteko, nire ikasle batzuen egoera hobeto ezagutzeko, baina harreman hori non egon da, ez? Segregazioaren aurkako neurriak behar ziren lehen eta orain dira beharrezkoagoak, ez? Tutoretza ezin da desagertu. Berreskuratu behar da dimentsio hori, espazio hori, ezta? Autonomia digitalean trebatu behar ditugu gure ikasleak, ez? Guraso arduratsu hori beharrez izateko, ez? Eta irakasleok formazioa behar dugu hainbat alderditan. Digitalean aipatu dugu, ez? Eta beste batzuetan ere bai, noski. Baina bai, nik esango nuke nagusiki sentsibilitatean, ez? Nolabait, desabantaila sozioekonomiko eta kulturalarekin lotutako zera, dimentsio horrekin, ez? Sentsibilitate hori landu behar da. Ze, ba, batzuk oso garatuta daukate, irakasle batzuk, eta beste batzuk oraindik daukate garatzeke, esango nuke nik. Nik esango nuke irakasle ikasketetan, ez, hasierako formazioan gure erronka bat dela gure ikasleek sentsibilitate hau garatzea, ez? Nolabait antena bat ateratzea, ba, errealitate hauek ikusi ahal izateko. Eta haien aurrean ba, ekimena, ez, garatzeko eta modu proaktiboan estrategiak abian jartzeko. Eta denbora joan zaidanez, ba, horrela, utzi dut oso denbora gutxi zuek hitz egiteko, baina, haber, Ainarak ematen digun aukera, eta ja, horrela, zera, PowerPoint hau helduko zaizuenez, esango dizuet hemen daudela material batzuk, ba, oso interesgarriak aipatu ditudan alderdi batzuetan indagatzeko. Ez, hau da, Save the Childrenen txosten hori aipatu dudana. Eta hemen daude Fundazio Bofilen material batzuk, interneten aurkituko dituzuenak. Medidas de choque ante la crisis de la COVID-19 eta eskola segregazioaren kontrako txosten batzuk oso interesgarriak. Eta honela bukatzen dut. Mila esker, Amelia, zure gogoetak gurekin partekatze darren. Bueno, gai interesgarriak, sakonak, eta gogoetak ere alaxe izan dira. Bueno, pixka bat, zazpiratatik pasatu gira, baina, bueno, ez dakit, askar-askar egiten balin badegu, pare bat galderetarako edo aukera izan dezakegu, orduan, norbait animatuko gabalitz, ba, ba, bueno, hausnarketaren bat, partekatzera, Ameliak hainbat proposamen, eta hainbat, ba, bueno, bideo utzi ditu, ba, bueno, gogo eta hoiek partekatzeko, bestela zalantzarik izango bazenute, galderarik izango bazenute Ameliarentzako, ba, bueno, txatean idaztea eskatuko genizueke,
eta nik Ameliari helaraziko nizkioke. Eta bestela, ba, bueno, pare bat minutu edo itxarongo dugu, ea urpixka bat edan, eta bitartean ea galderarik etortzen dan, eta bestela, ba, beri horretan utziko genuke gaurko saioa. Bueno, bitartean, galderarik etortzen dan bitartean, komentatu gaurko saioa grabatzen ari gehala, orduan, bueno, betiko gure kanaletan, YouTubeko kanalean, izango dezuela gaurko bideoa eskuragai, aurreko webinarrenak bezala xor, Maialenek jarri digu txatean, esteka, gure YouTubeko playlisterako esteka, eta bertatik ikusi ditzazkezue, azken asteetan izan ditugun saio guztiak eta webinar guztiak. Bueno, eta bide batez galerarik etortzen den bitartean, aurreratu nahi dizuet, eta datorren astean izango ditugula lau webinar, astelenean Carmele Pérez eta Eneritz Garrok emango dute beraien webinarra izango da, euskarazko gaitasunaren garapenaren inguruan, zenbat gogoeta partekatuko dituzte, gaur Ameliak hainbat gogoeta partekatu dizkigu, eta Eneritzek eta Carmele ziur naiz gaur emandako gogoeten jarraipena eginez beste hainbat gogoeta partekatuko dituztela. Aste artean Beñat Flores eta Mikel Etxaburuk sormenaren inguruko webinarra emango digute eta sare sozialetan izango duzue webinar horietara izen emateko aukera. Bueno, eta nintzen egiten ari nintzen bitartean Amelia galdera bat etorri zaigu, ordan, Monikak galdetzen digu, irailetik aurrera zein izan daitezkeen familien behar nagusiak. Bai, oraindik ez dakigu ondo iraila nolakoa izango den, ezta? Heltzen denean momentua, ikusiko dugu, ez? Baina dituzten beharrak dira COVID-aren aurrean zituztenak nire ustez, ez? Nik uste dut batzuk behar dutela, hori, baliabideen urritasuna detektatu zta zegoen, baina orain ari gara ikusten nabarmenez. Ikusi dugu, eskolatik proposatzen diren jarduera batzuk etxean egiteko hobeto diseinatu behar direla modu autonomoan umeek egin alizateko, ez da? Nagusi baten laguntzari gabe egin alizateko. Nik esango nuke, konfinamendu egoera bat gertatzen bada berriro, pentsatu behar dugula desabantaian dauden umeekin zer egingo dugun. Ze batzuentzat ez da posible haien etxe bizitza ikasgela bihurtu, ez? Eta igual, pentsatzen dugu, eta hau proposatzen ari da leku batzuetatik, neurri nolabait, errefortzu neurriak jarri behar direla abian, eta agian ume horiek bai atera behar direla etxetik, ez? Norbait atera behar bada, etxetik, ikaskuntza prozesuarekin aurrera jarraitzeko dira hain zuzen, ume horiek, ez? Etxea ikasgela bihurtu ezin duten ume horiek, ez da? Eta, horiek izango dira, ziurazki elementu batzuk, gero nik uste du segregazioa dela lehen zegoen arazo bat, eta areagotuko den zerbait, eta hor, ikasle horiek behar dutena da, ekitatearen aldeko beste jarrera bat, eta beste politika batzuk, ez? Ikusten dugu, nolabait desberdinkeria soziala nola islatzen ari den ikastetxeetan momentu honetan, ez? Ikastetxetatik horri ezin diogu erantzun, baina behintzat ondorioak lehundu alditugu, ez da?
Mila esker. Eta, bueno, Amelia, igual ikusirik, ja, zazpirak eta 10 direla, bueno, bere hortan utziko dugu gaurkoz saioa. Eskerrak eman, lehenik eta behin Amelia, bueno, gure gonbidapena onartu eta gaurkoan gurekin izatearren. Eta beste alde batetik, bueno, gaurkoan gurera hurbildu diren entzulei, parte hartzaileei eskerrak eman, bueno, gurekin izatearren eta gaurko saiora konektatzearren. Datorren astean izango dituzue arratsaldeko 6etan aukera gehiago astelenetik ostegunera webinarretan parte hartzeko. Orduan animatzen zaituztegu hor txatean aurkituko duzue esteka ze webinar izango ditugun datorren astean eta no, izen emateko tokiak ere bertan ikusiko dituzue. Orduan, bueno, eskerrik asko denoi eta ondo segi. Agur denoi, eskerrik asko.